Guretako aritzen materiala da berena. Lehenago konzekue bizitzen ziren oianetik. Gero hasi ginen, pixkoat berdintzen zer zen materialandako, eta kentzen materialandako ez zuela balio uzten materiala nola behar du eta urtia hobetzen, eta horregatik gaur egun oiana da berze guzen. Lehenago kentzen ziren hobenak, orain kentzen dire txarrenak. Pentsatzen dut hobetu dela ikusten dugu, hobetu dela oiana. Neri errabi eta erribia ematen zirena kanpoko jendeak, eta joaten zirela. Orai esan bertze bino, orainik ere, joaten direla oianera, bere bazkariekin, gozarie, latak eta hori denak, han bere hartara dena hori ematen ziren errabi. Berzenaz, atzen badute onjoak eta, bueno, denak izautzen dugune da onjo beltza. Eta tranquil egoten garena hori hartzen gero, karo, bertziak gibel burdinek eta ja... Oie, ja usten dugu gehiago izautzen duena, ez? Horai badire, klaro, aritzez aparte gorostiek, eta baguak ere da, klaro, erresago iken dena, eta abasailador bezala, ez? Izaten ginen gure gaztaindegia, jaleku batzutan. Hoiek ziren plantatuek, eta botatzen biltzen ginen gaztainek leku batera, eta gero iretziakin patzen ginen gainen, eta, klaro, hala konservatzen zen izotzatik eta den horietik. Aritzek. Horai dire luze, eta lehenago ziren zabalago. Zergatik, seguro aski haziendak txikie zirelai, mozten zioten aguakin, eta orduen ja kentzen zioten segide, zabaltzen ziren, eta orai dire diferente, orai ja, dire luze, trunkue, miarraxago, bueno, badire denetek. Orai bera, niri gustatzen zaire Haristire joatean, eta nola haide ostua botatzen momentu enten berian, pues, sasien ertean, ja agartzen diren, ja aritze batzuk, aritzen plantan, eta ja zenbat plantan, nola joaten da, beti gustatzen zaire behiratzea, urtero.